Izan ere koloreaz haratago klasea bera ere tartean baitago, Viniciusek zer pentsatuko ote zuen gorritxoekin aurrez aurre ibili zen gau hartan eta ondorenean etorri zaionarekin. Izan ere arrazakeria, matxismoa eta euskaldunokiko fobia egunotan sare sozialetan ez dakigu kanpaina kontua den soilik, baina iraunkorra bilakatzen ari ote da. Zer behar ote dugu? Badakizue zer behar duen Euskadik? Lako kanpaina gehiagorik ez, mesedez, izan ere, aizue, badirudi errekonkistara datozela batzuk. Estamos trabajando en ello. Y hemos dedicado tiempo. How do you say black in Basque? Beltza. Black is Beltza. Beltza power! Power to the people! Egunotan aizue munduko bankuaren kongresua Barakaldon, Bizkaiko adinekoen egoitzetan adostasuna, hilabete luzeetako tensio eta borrokaren ostean, eta metaleko hitzarmena berriz izugarrizko zatik eta sindikatuen artean. Hori bera, irudikatzen ari da baita hauteskunde kanpainan ere, baina hasteko eta behin erreparatu diezaiogun mundu mailara jauzi egin duen fenomeno batekin segia da futbola, eta Espainiar estatuko korporazio handien taldeak, klubek irakasten edo erakusten dutena, geopolitikarekin zuzenean dijoala lotuta. Lula da Silvak neurriak kode penala aldatzeko asmoare iragarri du Vinicius jokalariak jasandako irain xenofobo edo arrazisten ostean. Fortemente atacado, sendo chamado de macaco. A FIFA, que a Liga Espanhola, que a Liga de outros países, tome sérias providências, porque nós não podemos permitir que o fascismo tome conta e o racismo dentro do estádio de futebol. Izan ere, arrazakeria erlatibizatzeko joera nabarmena dago Espainiar estatuan, hori agerian geratu da, eta aizue, Florentino beraren agerraldia gaur albiste, baina Ayusok berak zalantzan jarri ditu. Ez ote dira pareko irain arrazista hauek eta monarkiaren aurkako txistuak. Ene bada, hauxe da daukaguna eta monarkia parlamentario horrenpean segitzen du Hego Euskal Herriak. Gauza konela, aizue, irainak futbolean, lerroburuak han eta hemen baditugu, eta irain horiekin batera, azken hamarkada edo urteetan, hainbat eta hainbat futbol estadioetan gertatutakoak berriz ere ekarri izan dira gogora. Izan ere, futbolean azken urteetan guztia doako atera izan da Espainiar estatuan eta bereziki hain zuzen ere sektore konkretu bati begira. Gauzak honela, hemendik aurrera zer gertatuko ote da, neurri berezik ere izango ote da, edota futbolari lotutako kultura bera zalantzan edo aldatzeko bidean jarriko ote da, guk ez dugu uste momentuz halakorik gertatuko denik. How do you say black in Basque? Beltza. Black is Beltza. Beltza power! Power to the people! ¿Qué te trae por aquí? Venía a informarle de que en el rancho del PP de San Sebastián han sufrido un robo. Pero no han sido cabezas de ganado ni oro, han sido vocales. ¿Vocales? Tentazio hau izan dugu zergatik, hauteskunde kanpainari buruz hizketan asterakoan aspergarria zaigulako, egunero han eta hemen entzuten diren mitin, adierazpen, mokoka bata zein beste, aizue, Espainiar estatuan ikuslego handia duen telebista saioa, prime timean, eta aizue, Alderdi Popularrak, Hego Euskal Herrian ez dakigu, baina Donostian egin duen kanpaina, ene bada, hankasartze eta akats ortografikoz bete izan da, eta ez inondik inora doan atera. Los populares de esa ciudad han hecho un vídeo, pero mire a su candidato Borja Corominas. ¿Qué pone en su camiseta? ¡San Sebastián! ¡Oh! ¡San Sebastián! Lotxa pixka bat ere ematen du. Aizue, sare sozialetan, txioetan gainera ikusten da,
hori ez dela izan egin duten akats ortografiko bakarra, Donostia ere ez dutelako behar bezala idatzi da nola ikustezagon zertxo bet gehiago mesedez. No sabemos si es que se le olvidó comprar vocal en la ruleta de la suerte. ¿O es que además de en Donostia se presenta alcalde de una localidad entre Pakistán y Turkmenistán? A lo mejor es que el pobre Borja Corominas, o como le llaman ahora, Borja Coromás, encargó las camisetas en la oficina de telégrafos y le cobraron por letra. Edo nola ere ikusten duzen bezalaxe, ez dute ez aukerarik galdu, izan ere Donostiarrok pairatzen dugun eguneroko garestitze ikaragarri hau, alokairua ordaintzeko ere, kasik argia pizteko aukerarik ez dugun hiritar gizajotaz haratago, Donostialdera datozenek ere badakite bertara etortzea, biziki garestia dela. Ya sabes cómo es el País Vasco, todo es más caro si llevan palos, sea un pincho o esa camiseta. Bueno, tira, edo nola ere. Haizue, sare sozialetan, telebistetan, kanpainari jarraipena egiten asterakoan bealdeari begira erreparatuz ibili gara egunotan, eta ia esan da, halako trastorno batera ere eraman gaitu profesionalki, beti ere. Tira, hori aipatuta, izue, azenolakoa gertatu den, Eusko Alderdi Jeltzaleko buruzagiak, Andoni Ortuzarrek ez ote du hanka sartu, aukera bat ikusi eta berehala etekina atera nahi horretan, ez ote du hanka leporaino sartu Andoni Ortuzarrek pentsatuaz Euskal Herria Bilduren bideo bat dela euren hautagai bati iseka eginez, drag queen aritzeagatik. Soy la polaca, vampira vasca, que busca estaca. Bueno, acabáis de ver un vídeo oficial de Bildu contra nuestro alcalde de Ribera Alta, Javier Gallego, y candidato también el domingo en estas elecciones para revalidar la alcaldía de ese municipio alavés. Ezaio ez doako aterako hau Andoni Ortuzarri, baina badakizue, behin gauzak esan da, ez baira gezurtatzen eta sareetan alako ibilbide egiten badute, hor geratzen direla betirako, onerako eta txarrerako. Aizue, gertatzen dena da, baina EH Bilduko Arabako koordinatzaileak erantzun ziola beralakoan gainera, Ibon San Saturninok berak txio bidez publiko egin baitzuen buruzaitza jeltzaleari, jakinarazi ditzaiola ez zela eurena bideoa, baina badirudi akaso baten batzuk ez dutela hori nahiko publiko egin nahi izan. Eta haratago ikusten dugu sare sozialetako erabiltzaile ezberdinek bere iritzia ere eman dutena. Lander Iruinen mezu ere hor duzue, eta ikusten duzue, besteak beste nolabaiteko kexa bat egon badagoela sare sozialetan fake news izan daiteken hortara gerturatzen ari otegaren nolabait galdetuaz. Baina sareetan kanpaina nolabait jarraitzekotan ikaragarria da etaren erabilera. Eta egun batzutako kontua zela uste zenuten? Ez. Eta badirudi, iraunkorki geratzeko asmoz datozela zenbaitzuk, beti ere Madrilen boterea bereskuratzeko helburu, zeizue? Batasuna, De Bildu. Bildu. Maiur, Bildu. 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 H Bildurekin. Y Bildu. DH Bildu. La presencia de Bildu. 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 Eta bide horretan, baita Madrilgo gobernutik ere nolabaiteko ohartarazpenak. Analisiak asko jarraitu ditugu egunotan, telebista saio guztietako tertulietako ardatz nagusietako bat izaten ari delako, etaren presentzia kanpaina honetan edo etaren ideiekin zerikusia izan dezaketen hautagaiak edo etarekin zerikusia izan dezaketen hiritarrak. Irristakorra eremua besteak beste eskubide zibilak jokoan daudelako kasu honetan ere. Madrildik oharrare bai, aizue, hautagaiak Gipuzkoan esate baterako zertaz ari dira hizketan. Celebro que este fin de semana, ya que me apelabas al fin de semana, lo de Bildu haya bajado. Solo un dato, la semana pasada hubo debate en televisión, en Euskadi, en Guipúzcoa en concreto, la provincia más pequeña de España, pero no por eso no relevante, de los candidatos a diputado foral. Todos, y digo todos los partidos, desde Bildu al PP vasco, todos dispuestos a llegar a acuerdos. Menciones a ETA, cero. Da que pensar, ¿verdad? Baina telebistez haratago, badakizue, gaur egun hainbat sare sozial eta plataforma baliatuta ugariak direla, hedabide berriak, eta horietakoa da Kanal Red. Bertan entzun ahal izan dugu Jonathan Martínez bera, gai honi buruz
bere analisio propio egiten, izan ere, arrabotsa eragindu baita ere, Gasteizen izandako hauteskunde ekitaldi batean, bere garaian bizkartzainak eramandako epaile batek, berak Espainiar sentituta ere, Euskal Errepublika baten aldeko mezua eman izana. Que marcan la agenda del día a día, que se transforma después en esta clase de insultos exabruptos racistas, en una xenofobia completamente interiorizada, que se utiliza también en los discursos públicos para conquistar votos. Egunotako irain arrazistak, xenofobia, matxismoa, misoginia, sare sozialetako kanpaina edo kontrakanpaina, ez dakigu ondo zer den jarraitzea benetan zaila da eta nahikoa baliabiderik ez dugula jabetu gara. Eskerrak, Ane Lindane geurean dugula izan ere, sare sozialetako jarduna baten batek ezagutzen badu, Ane da hori. Gabon Ane eta eskerrik asko hemen kolpez kolpen izateagatik. Haupa, Gabon, eskerrik asko zuei kolpez-kolpe saioaren ateak irekitzeagatik, naiz nere etxean egon ere, baina eskerrik asko zuen ateak irekitzeagatik. Ederki, plazerra baita geuretzako ere, Ane, egunotako kanpaina hainbat daudela esan genezake sare sozialetan, baina nagusiki bat fake newsen mundu zabalau geurera iritsiela bete-betean eta bloke agarriak diren hainbat eta hainbat troll eta ez troll zuk zeuk ezagutu ahal izan dituzunak egun hauetan? Bai, bueno, egun hauetan eta sareetan nabilenetik. Ni zorionez edo zoritxarrez sareetan berandu hasi nintzen, 2017an hasi nintzen, baina, ostia, geroztik zenbat troll agertzen zaizkidan hortik, nolabait ez dakit nola egiten dudan, baina iman boduko bat daukat ni pertsona hauen kontra, pertsona hauekin, hobe esan da. Eta bai, fake newsak, bueno, orain modan jarri dira berriro ere zeruetan dabiltzan chemtrail delako horiek, pandemia garaian, se conoce, koronavirusa botatzen zigutela gainera, orain koronavirusa bota beharrean lehorteak sortzen dituzte. Baina koronavirusa ez zen existitzen, eta lehortea ez dakit non dagoen, baina hemen behintzatu Euskal Herrian ez, eta Almerian momentu hauetan ez da ere. Baina, bueno, dana da kakana aste bat, eta kojonantea da saretan zer nolako seriotasunez hitz egiten duten halako txorrarei buruz. Aipatu dituzu gainera, despropositoa izan daitezken, mezu ugari ditugu lagunotan sare sozialetako pantalla askotan igerian, baina batzuk dardoak argiak dira gainera, gaur bertan horren berri izaten segitzen dugu. Arrazistak diren mezuak non ikusi ditugu, baina deigarria zaigu kasu honetan Vinicius bezalako goi-mailako jokalari baten aurka izan direnean sortu da halako oldarraldia. Kanpainan, zein kanpainatik kanpo, migrantea dena edo aberatsa ez dena, ezberdina, beste kolore batekoa, sare sozialetan badirudi doakoa dela edonor susmagarri egin eta nola baiteko beldurra sortzea ez ezagun edo desberdin horri dagokionean. Zuk zeuk mezu horiek salatu egin dituzu, agerian utzi, eta itzuleran, izugarrezko mezu desatseginak batzuk erasotzat hartu daitezkenak ere jaso dituzu. Desatseginak modu epelean esateagatik. Bai, bueno, nik halako komentario arrazista hauek salatu izan ditut, baten batek txio bat eske dizuelako, eta txio horretan agertzen zen irudi bat, tipo bat geldiarazi zuten, kaletik zebiltzan mutil eta gizon batzuek geldiarazi zuten, emakume bat lapurtzen saiatzen ari zelako. Tipoa, dirudienez, marokoarra da, ez? Eta, bueno, berri bat izan ziteken hori, edo argazki deigarri bat, baino ez zen horretan, mezu ikaragarri arrazistak idatzi izan dituzte, baina ikaragarriak, eta nik esaten nuena da, niri benetan bildurra emoten didana da, ez kaletik lapur batekin gurutzatzea, baizik eta arrazista ikaragarri hauekin gurutzatzea da, eta egunero gurutzatuko naiz haiekin kaleetatik, azken finean guzti hau idatzi dutenek edo askok behintzat bilbotarrak dira, eta Bilbo oso hiri txikia da, beraz, haiekin topo egiten dut kaletik, eta haiek dira niretzat benetan beldurgarriak. Bueno,
hori idazteagatik zer nolakoak bota dizkidaten, eta benetan horrek, hor ondo ikustezakegunez bezala, horrek ikaragarri guztiz argi uzten du zeinen arriskutsuak diren komentario hauek egite dituztenak, esanik esaten dut, ostia, zuek arriskutsuagoak zarete lapurra baino, eta haiek esaten dute, ostia, nola esan dezakezu hori, ojala te deskuartizen, eta nik esaten dut baino eskarra. Bortxatzeko iradokizunak ere ikusi ditugutzuk. Hori guztia, Ane, esan da, adore handiz eramateko gaitasuna erakutsi duzu, edonork ez lukelako alako eraso ez dakit sorta honela eramango, edo behintzat salatzeko gaitasun hori izan duzu. Bai, bueno, azken finean gauzak ondo erlatibizatu behar dira. Ni guztiz argi daukat, pertsona hauekin egunero kaletik gurutzatzen naizela. Baina ez dira ezer egitera ausartzen, koldarrutxak direlako. Gauza hauek sareetan gertatzen dira, normalean sareetan baino ez dira gertatzen, eta virtualtasunaren muga hori ez dute sekula ere igarotzen, baina zer gertatzen da, azkenean mezu hauek irakurtzen badituzu eta mezu hauek normalizatzen badira, azkenean ez dala hain arraro izango zeozer gertatzea, edo zeozer gertatzen baldin bada normalizatuago egongo da, ez? Ez dakitanok ikusi izan genituen La Manadaren biktimak izan zituen, o jaso behar izan zituen komentarioak eta bar, ez? Azkenean, komentario horiek errealitate bat sortzen duten, naiz eta virtualtasunaren muga normalean igaro ez. Baina, bai, kuriosamente, nik salatu nituen komentario hauek denboran kointziditu dute Vinicius delako nik enuen ezagutzen jokalari hori, jokalari horri esan dizkiotenekin. Eta hau oso bitxia iruditu zait, ze badirudi, kaletik lapurtzen dabilen mangi bati esan aldizkiozula kriston astakeria arrazistak, baina gizon aberats bati, ikaragarri aberats bati, ezin zaizkio gauza horiek esan. Eta ezin zaio, ez da lapur mangi horri esan, ez da jokalari ikaragarri aberats horri ere. Ze kuriosoa da nola, komentario arrazista, Viniciusen kontrako komentario arrazista hauek salatzen dituzten horietariko askok aldi berean, tipo honen kontra eta nire kontra inkluso, kriston astakeriak bota dituzten. Nik uste dut oso sesgo argia dagoela. Eta klasearen kontua dago, futbol sakrosantuaren kontua ere bai hortik daukagu, emoten du hemen fanatismo erlijiosorik ez dago, baina futbola bai badaukagula, eta hor behar badan ikuste dut hor arazo ikaragarri handi bat daukagula, eta zeo zer egiten hasi beharko ginateke, ze noizbait gauza larriren bat gerta daiteke. Erlijio ultrakatoliko hispaniko aipatu genezake bestela. Vinicius aipatu duzu, deigarria izan zen, Real Madrileko Osasunaren aurka jokatu zuen gau hartan, Osasunako jokalari provokatzera joan zitzaielako. Akaso Viniciusek usteko zuken bere maila aberatsorrek halako irainetatik salbatuko zuenik eta badirudi azkenik ez dela hala izan. Gaur gainera polemika dexentekoa izuzen ere Florentinok, Real Madrileko buruak, Real Madrid baina asko zer aratago dijoazen enpresa askoren buruak esan baitu halakorik ez dutela onartuko, bai ordea Aitor Zabaletari indako irainak urtetan zendu eta erail izan ostean eta bar. Edo nola ere, sare sozialek askorako emango digute, baita zentzu horretan ere, baina Ane, zu provokatzaile jaioa ere bazara, hauteskunde kanpaina honetan zer esan eman zuena zure txioa izan zen. Izan ere, zalaparta izugarrizkoa izan da, oraindik ere segitzen du bere horretan, guztia da, eta kanpaina da, eta EH Bildu da, eta hainbeste etaren ondoren hautagaitzetatik zenbaitek, nolabaiteko muzin egite hori ere etorri zen, eta zuk ere horrekin nolabaiteko, kritika azitu xamarra egin zenuen. Hori ere kudeatu behar izan duzu, ezta? Bai, ni kontatu nuen niri gertatutako pasadizo bat. Mutil batekin enroiatu nintzen, etxera torri ginen, orduan den horrela, begira. Eta batean miratu nuen, tipoak zakila hor zeukan, eta zenuan, ostia! Zu, ez zara EH Bildukoa izango, eta besteak esan zuen zergatik diozu. Zu geonegatik diozu, eta nik esan nuen ez,
prakak ikaragarria azkar jaitze dituzulako baizik. Eta, bueno, pasadiz hori kontatu nuen, eta zakitzarratik modu guztia nigaz aserratu gintzen. Bai, nik azkenean egin izan nuen gauza bakarra izan zen, aspaldidanik asmatu nuen txiste bat kontatu, egoera berri honi moldatuz, baina nik txiste bat asmatu nuen, igual direla 10 urte baino gehiago, baina, bueno, egoera berri honi moldatu nuen txistea, eta askok esaten zuten gauza bera esan nuen, ez zairala ondo iruditzen pertsona hauek haien aktak hartzera muzin egin mintzatea, ez? Eta ez zairala ondo iruditzen zairalako, azken finean burua makurtzea dela nolabait. Bueno, beste modu divertigarri batek kontatu nuen. Joder, hori zitzaizkidanak. Eta, karo, kontratu nintzen, bi gauza gertatzen dira hemen, eta horrexegatik erortzen zaizkit, neri erortzen zaizkidanak. Batetik, umorea erabiltzen dut, eta nire aitak oso gauza interesgarri bat kontatzen du, ez? Es usted un idiota, eso que me lo dice, ¿en serio o en broma? Se lo digo en serio. Ah, bueno, porque las bromitas no las aguanto. Ez? Hori gertatzen da, ez? Gauzak brometan eta txantxetan eta umorea egiteko intentzioarekin egiten dituztunean, badirudi, ikaragarri sumintzen dutela. Ez da bizargatik, baina, zelako rabia emoten duten. Eta gero, bestaletik gertatzen da, baita ere, eta oso garrantzitsua da, oso elementu garrantzitsua da, emakume bat naizela. Eta emakumeak ezin garela espresatu, eta batez ere, kode zehatz batzuetan ezin garela espresatu, eta kode zehatz horietan espresatzen garenean jasotzen dugun egurra ikaragarria da. Eta hau, lagun batzuei esan nian, Twitterren ere bai, haiek nik esaten nuen esaten zuten, beste hitz batzuekin, baina azken finean mezua bardin-bardina zen, eta haiei zitzaien erortzen ez da erdia ere. Zergatik, gizon, zuri, heterosexual, serio, batzarelako, hitz serioak erabiltzen, eta ni ordea, bakatxonda bat, itiak erakusten dituena, eta zaritzaretak jasuna. Pues, bueno, apurtzuen makismoa bada hortik ere bai, ez? Ongi, eta ane, asko gustatu zaigu baita ere Argitxo personaiarekin, Euskararen inguruko ez, monologo hori induzuena, Despotorre saio horietan, hori ere berreskuratuko dugu, akaso datorren astean izango da hori, eta nahi duena gainera baduzuen gana jotzeko aukera, baina bukatzeko, ane, oinarrizko eskubideak urratzera sartu gabe, batukadei buruzko erabakitze eskubidea gauzatzearena oso interesgarria iruditu zait neri personalki, uste dut gehiago orentzako ere interesgarri izango dela, zein da plantamendua? Bueno, ez dakit zergatik uste duzun ni horren atzean dagoela, baina benetan ez zen nire iniziatiba izan. Benetan, zinda gizut, nire izangote gizut, ez zen nire iniziatiba izan. Ezagutzen duan pertsona baten iniziatiba izan zen, baina ez nirea. Eta, bueno, asmoa zen, apurtxu bet, alako referendum vinkulante bat egitea, baina dirudienez, Katalunian gertatu zenaren antzeko zerbait gertatu izan dela. Zorionez ez dute pikoletoak bidali, baina, bueno, purka-purka mezua hau garrantzi hartzen duen, herriak ez ditu batukadak manifestazioetan nahi kopon. Ederki. Zure izan ez bada ere iniziatiba hau, oso ondo azaldu duzu, interes berezia geneukan, gai hau nolabait plato honetara ekartzeko, oraindik ere zer esan gehiago izan dezaken auzia dela, erabat sinetxita gaudelako, Anelin dane, plazer bat, espero zaitugu, astertero hemen, antenatik albistegi azido honetan, nola ez? Euskara, hauteskunde helduez asko zaratago dijoan auzia dela, hori dakar gaur berriaunkariak, papereko edizioan, baita edizio digitalean ere, eta bertan ikus dezakezue, besteak beste, hautagaiek batzuk zein besteek ahotan izan dutela, besteak beste, kanpaina honetan lanpostu publikoetako hizkuntza eskakizuna. Euskara, alderdi politikoen ahotan beraz egunotan, eta diskursoetan pisu handia dute. Batzuk badiote, oinarrizko ezagutza hori, hiritar guztion eskubidea bermatzeko bidea dela, eta beste batzuk aldiz, eskubide individualak bestera batera planteatzen dituzte, lanpostuetan ari diren horiek edo, lanpostu horietara aurkeztu beharrekoek hizkuntza eskakizun hori ez dutela zertan bete behar. Auzi estrategikoa da, eta auzitegiak bete-betean sartu dira, garaiotan ez da aztekoa udazkenean manifestazio deialdiare egina duela kontseiluak. Edo nola ere, hauteskunde kanpainan alderdiek auzi honen inguruan markatutako posizioak zenolako bilakara izango duen, hori ere datozen hilabetetan ikusiko da, horren arabera
udazkeneko deialdi horretan nortzuk parte hartuko duten eta eskakizunak zeintzuk izango diren. Pensio minimo mundu guztierentzat lortzeako eta Gasteizen badute eskuduntza, gaitasuna eta normatiba berezi batekin. Pentsiodunak martxan dira zuzen ere, eta martxa horretan Gasteiza bidean, honezkero osagarria behar duen diru kantitate hori, funts hori, egon badagoela, eta erabaki politiko hori ea nork eta noiz hartuko ote duen, aizue, agintean daudenek izango dute guzti honetan zerresanik, eta pentsiodunak behintzat martxan dira, eta martxan benetan. Martxan badijoazelako oinez, eta ikusi ahal izango duzuen bezalaxe sare sozialetan, eta baita edabidetan ere honezkero bide horretan abiatu direla. Auzi ekonomiko zen gizarte auzi hauek, kanpainaren erdigunean egon beharko luketen auzi hauek dira hain zuzen ere, gaur aipagai ditugunak, eta baita adinekoen egoitzei dagokienak. Izan ere, atzo bertan hauteskunde kanpainako debate nagusienetarikoa den batean, Gipuzkoako hautagaien debatean, entzun eta ikusi ahal izan dugu, badirela enpresak adinekoen egoitzak erosteko bila dabiltzanak, negozio edo nitxo erakargarria behintzat enpresa batzurentzako. Eta bien bitartean, gaur Bizkaian albiste, 68 eguneko grebaren ostean 123ko igoera salariala lortu dutela Bizkaiko adineko egoitzetako langileek. Esan dakoa, guzti honen baitan, estrategikoak diren auzietan buru belarri, pentsiodunak martxan, eta helmugan euren aldarrikapena betetzeko aukera duten. Eta 1080 dana pensio guztiek osagarritzeko. Iñaki Otxoa de Olza hiltzela 15 urte dira gaur, eta Anapurnara egin dugu atzera, izan ere, 7.400 metrora hiltzen, bertan zen bere bizia eta bere ametxeetan, han bertan geratu zen atzera etxera itzuli gabe. Eta bertan bildutako oroimenak, urteetan izan diren hainbat ekimen, baina 15 urte eta gero, guk geuk ere berreskuratu nahi izan dugu ikuseta, erabidetan gaur ere oihartzuna izan duela. Nuestra seguridad es la vida. Y es que la vida sin la muerte no tiene sentido. Realmente los padres lo que queremos es que los hijos sean felices, no que sean abogados. Y el riesgo está en el Himalaya, por supuesto, pero también el riesgo está en vivir. Heriotzak bizitzari buruz dugun kontzeptu perfektu hori eraldatu egiten baitu, eta hori goi edo mendi garaietan aritutako hainbaten ahotik entzune ahal izan duguna izan da, baina ezue senideek esateko ere asko izaten dute, eta hortxe Oltzaren amak berak esandakoak. Aizue, 15 urte, gaurkoz, han bertan Anapurnan geratu zela. Oroimenerako eta nostalgiarako tarte eskaintzen dituzen irudiak izan arren, etorkizunari ametsez beteta begiratzeko aukera ere ematen du, parada hori eskaintzen digu Iñaki Otxoa de Olzak eta berak utzitako ondareak. Aizue, eskerrik asko, hor bestalen izategatik beste bain ere badakizue hemen izango dituzula, egunero, zintzo ez, badakizue gu ez garela zintzo ibiltzekoak, baina fidagarriak eta zerbitzua eskaintzeko asmoz, bai, badakizue, hemen egunero, Antenatikat, albistegi zerbitzua, bihar arte, gabon pasa, aio. Igo nazazu nire